Beraz, joan den astean, gure herriko auzo batek galdegin dit, zer da eta bosgarrena. Ni baino gazteagoa, ogoi urtez, unibertsitatean ibilia, euskalduna amaren partetik, armeniarra aitaren aldetik, Parisen sortua, 18 urtekin bere kabuz Baionan finkatzeko deliberatu zutena bere ahizparekin, eta mobiletaz etorri, abertzalea, edo bederen manifa gehienetan ibiltzen dena, aekan eskualdundua, haurrak ikastolan ibiliak, ez dakit zinezko hautua egin aduenik frantsesa, edo eskualduna, edo armeniarra, edo denetarik akaso izateko egin duen nintzu hori, baina gurea dela egan dezaket. Eta enuen pentsatzen, gure artean norbaitek eta bosgarrena ezagutua ez izatea. Nik ikusten baitut, 20. mendeko, 2. parteko ezaugarri nausia bezala. Jarritua egon naiz, jakitean, ez dela denendako berdin gure munduan. Eta historia gilek nola jokatuko dute? Beren garaian nagusituko den berdin gure ideologiaren arabera hain segur. Bederen eskola liburuak egiteko. Marka ona laike, Euskal Herriko historioa sartua izanik Euskal Herriko eskoletan, azkenean. Ardura mota bat bada hortan eta Arantxa eta biok ontzat hartzen dugu gaur bezalako ekitaldeetan parte hartzea. Ez dezaten egan ahal dokumenturik ez dago. Gu harri baten azpian edo aire zolan aurkituko girelarik. Beraz, bizi izan duguna bezala mintzatuko gira, ez aditu edo espiritu kritikoz trebatuak bezala. Bestalde, neurtzen ahal laike ze punduraino aurre iritziz josi gaituzten. Bigarren munduko gerlaren dagokionari bereziki. Frantsesen artean, adibidez, edozen jatorri, klase sozial edo ikasketa mailekoa, salbu Partido Komunistatik pasatu direnak eta frango bakandoak dira gaixoak, inorrek ez daki zer garrantzi ukan duen URSS-ak Berlin eta bere ugazabak suntsitzeko. Hori Frantzian inorrek ez du aipatzen. Alta, bederen 25 milioi jende utzi dituzte zabal-zabalak hedailo nazismoaren kontrako gerlan. Etzen aski hain segur edo sobera nordaki, onartzeko URSS-eko jenden jendetasuna. Eta orain hartio. Haien aurkako aurre iritzia manatzen du. Agian ez da olakorik pasatuko 22. mendean, euskaldunekin, arrisku handi bat izanki, gure historioaren zabalkuntza espainol edo berdin frantses bat zuen manupean utziz. Beraz, lana baduzie euskaldun historialari maiteak. Ez pentsatu galata ere, gubiok propaganda egingo dugunik gure nahigabetik badarioan ere sorta bat edo bi. Ez da egingo. Nahi ginukena hau da. Bizi izan dutenekin, gai. Horri buruz idatzi izan denarekin, gai. Historialarien metodo zientifikoan trebatuenekin, garai hura aski barnetik aztertua izan dadin, egiazko transmisio prozesu bat izan dadin, ahal bezain objektiboa, guk egin ditugun hutsak ez daitezen errepikatu, eta guk lortu nahi ginuena, erresago bihurtu dadin lortzeko datorren belaunaldietako. Gure azken fineko helburua askatasuna eta sozialismoa baitzen. Logikoki hori dela hobena jende gehienentzat. Zenbaitzuk gelditzen balire menpekotasuna eta kapitalismoa nahiago dutenak ondo,
gehiengoari aurka dabilena behar da ere eztabaidak hasteko. Beraz, goazen gure ariketa horren egite harirat. Bueno, zuren aurrean jarriaren militante zahar hau, bigarren mundu gerla pilpelean zelarik sortua, historian zehar suberotarretan ala nafartar izana den herrikipi batena, Domintxine, merkatari bat famili batean, aita oso samurra eta ama arrunt bortitza, anai bat gazteago eta kasik perfektua, ingurumen matriarkal eta feminista batean, hitz horiek ez sarturik ere gure etxeko korpuzean. Adibidez, gaizki ikusia zen gure etxean, semearen oinordetza automatikoa eta emaztek bigarren planuan izatea. Semearia erakusten zena, alabari ere erakutsia izan behar zen. Adibidez, xoriak tirokatzea, puntu egitea edo jostea. Baionako monja eskolan batean 7 urte interna izan, eta 17 urtekin Bordalera joana medikuntza ikasketak egitera. Enbatan sartu zen, beraz, hastapenetan, 20 urtekin, eta kasik aldi berean, etan laguntzaile gisa, Madariagaren eskutik orduko erakunde buru. Urte batez, maleta zain ibili nintzen, giratzeko baimena lortu tabera ala, muga gainetik, frantsesez, porteur de valiz izatea, gauza aski ezaguna zen frantziar giroan, Algeliako gerlaren kontekstuan. Bederen, mas mediatan aipatzen zen, ofizioa zen, poliziek holako norbait atxilotzen zutelarik. 1964an, Azparneko kolegioan erakasle sartu nintzen, tekstu inguru abertzale aberats batean, Txillartegi, Elosegi, Jean-Louis Davant kolegak nintuen, Charriton zelarik kolegioaren buru, eta ofizialki, Opuseko unibertsitatean ikasle, hara joaiten nintzen astean bi egunez, iruñarat beraz. 1965an, otsailean, atxilotua izan nintzen, Guardia Zibilek dantzarinean, mugaren espainol aldean, Iruñako presondegian sartzen. 1966an, epaile militar batetik pasarazten, bandirismo, terrorismo eta rebelion militar salaketarekin, berrurtean libratzen, 18 hilabete egin nintuen, 4 urtetako kondenarekin, eta 12 urtetako petizion fiskalarekin. 1967an, enbataren dako Pariseko legebiltzarreko diputatu gai bezala presentatu barneko iparraldean, eta 1968an, bueno, maiatza, bai eta ere apirilan, Matalas Lartzabalen antzerki pieza, Baionako antzerki nagusian montatu eta antzestu. Ai, ama, ze bosturtekoa. Eta nola, genero azterketa den ekitaldi honen ardatz bat, arantxari hitza pasatu entzin, nahi nuke azpimarratu, desegokitasunak duela nire bidea seinalatu. Pentsa, orduko kontekstuan, Ipar Euskal Herri demokrata kristianua orokorki, emaztearen birtude gehiena sintxotasuna zelarik, nintzana, iduri lotxagarri gabeko emazte gazte bat, euskalduna errotik tradizionalki eta modernoki berdenboran, eredu espantagarria benetan bilakatu nintzan. Eta gainerat, erridikuluan erorazi naiz nintzutenek, bi mote edo izengoiti eman zidaten, jandar, Juana d'Arko batzuk, berak ezkerrekoak zirelarik gure abertzaletasunaz trufatzeko, eta la pasionaria eskuinekoak zirenak sozialismoa miran. Bien artea bazen lekua, emazte eskualdunentzat, arantxa bezalakoentzat, beren bizia jokoan ezartzen zutenak, ikuskizun gutxiagorekin, klandestinitatean.
Zuri, zuri kondatzean norzi den, oren? Bueno, leheno bat guztiari agurtu eta kaixo esan dugu. Ba, oso interesgarria da izaldia ben ezango genduke titulua bezala, ez? Karo, 2017an eta apirilean 8an etak armak entregatu zitun. Eta hori izan da, bueno, bomba, goma dozeko bomba, baina oi hartzun handia eukizun ekintza. Eta orduan, ba, morbo, pixkat morbo batekin, o, baita ere, jakindurian bila, oain ipini da modan, eta noiz hartu zituen armak. Porque noiz utzi zituen dano dakigu, ofizialki noiz, eta oain, eta noiz armatu zen, eta noiz azizun hartu zituen armak, eta erabakizun praktikatzea borroka armatua. Eta, bueno, guk, gure baitan, ba, hori esplikatzea pixka gatoz, ez? Eta oso modan dago, gain, bosgarrengo asambleak arrezea gertatu zen. Bosgarrengo asamblea da, ba, egila da, erabekizala, arma, borroka armatua, eta intzan, punto estrategiko oso interesantiak. Eta ni etako militantian izan, eta ba, kontatuko dizuet ze eragin izan zuen, bai politikan eta bai personalki emakume bezala borroka armatua hautatutakoa bosgarrengo asamblean. Baina pixkat igual jakitzeko nola iritsi izan ni etako militante liberatua izatea, borroka armatua onartzea eta hori dana, motxian kontatuko izuet nundikan atorren ni. Ba, kristianek esan dizue bai parraldekoa da, albeti esaten du burge txiki baten jaioa ambientean da hori dala, ba, ez, ni jaioa naiz Zarautzen, eta famili abertzalia. Eta aita langilia emigrante ibilitako Argentinan, aita emigrantia, oseak, nik abertzaletasuna eta sozialismoa zertzan, emigrazioa zertzian problema ekonomikoak eta hori dana, ba, betidanik nire etxian ezagutu eta kalian ere bai. Gero, hirugarrengo gauza, ba, neskan itzala, eta orduan, ba, igual gaztetan dimentsio hori kostiente zehaz, baina ez dezu gehiagin identifikatzen, baina dauzkan baldintza guztiak. Abertzalia, famili gorrikoa eta gainean neskan izan. Eta Zarauzko herri baten bezala. Zarauzko herria nima eta beto, simpatikoa da. Baina nik egila Zarauzten ikusten una zen, azitzen nahi nintzen, eta kale nagusian emakumia pasiatzen biumekin, eta gizona atzetik, orduan jabazian irrati portatilak eta gizona txetikan, baina hori da, ez da topiko bat, partiduak entzuten, ez? Eta orduan ikusten nun, ba, Zarautzen emakumian rola zala oizkontzia, familioa osatu, eta anonimato hartan eta zapalkuntza hartan bizitzea. Eta bildurra ematezian, esaten unik. Ni Zarautzen gelditzen man nemaiz zein behar dut. Ni gero ezkondu, hiru ume euki, larumatean sozidadea jun, etxeko lanakin, o baita ere, naukan beste aukera bat, monja sartu, o neska zarra izan, eta invisiblia izan. Porque ni alako zarra naiz. Baina nire denboran neska zarra gelditzen zana, titulu hori dator emakumeak invisiblia ginen, eta ni naiz 20. mendeko emakume bat. Ginen invisibles gizartian eta Zarautzen, ez da ez da tenika sakristo. Orduan, sozial mailan estatus bat hartzeitzuna, espalimarsan ezkontzen, invisiblia zian. Eta gelditzen zian,
ba ilobak ilobako aizpau anaiari ilobak zaindu, gurasoa zaindu, baina sozialmente izan invisibliak. Eta hortik handator neskazarran titulu orokorra, invisibliak. Eta gero gu, gaztia, janera dineko batzuk eta hasi ginean moitzen, eta bueno, ez dut nahi zer esan, nahi deten ituzien ean, Zarautzen ematen itun klasean monjan konbentu batean, eta hasi zian, emakume transgresora horiek bizibilitatea ematen Zarautzen hogei garrengo mendian, invisiblia ginen, pentsat ze espektatiba zauden. Eta orduan, ba, nik junitzen Parisa, ba, frantzesa ikastea, eta gero junitzen handikan Inglaterrara, eta klaro, gauza asko ikusi nituen. Gauza asko ikusi nituen, eta ikasteko gogoakin junitzen, eta emakume frantzesako asko ze liberatuok, eta inglesak asko ze gehiago. Eta nik dana garria naukan, eta dana irintzitzen nun. Eta gero, ba, bizitzako kasualidadeak, Parisen, ezagutu nitu, ba, iru errefuxiatu. Han zauden, denboreetako iru errefuxiatu. Euskaldunak. Euskaldunak, enpasi, eta orduan, ba, atrazio bezala, ba, beti pasira zehara horta jute ginen, aiekin, mutilo aiekin, otea. Eta kisto diskusioak, guneska oso liberatuak, baina Euskal Herriatik ganez genduela zerreiten da, kisto diskusioak egitze gendun, iru tipo horiekin, oso tipo ezagunak izan dira historian. Eta ja han gauza batzuk garbi ikusi nituen, nahiko garbi, eta gero behaiek klandestin idarriak, eta beste lagun batetan ni, bueltatu ginean etxea, baina ja, etako ni beste lagunez, baina ni etan, esaten dan bezala, etan zartuta, militanteko konpromisioa hartuta, eta ja bultatu nizanean Zarautzen, baina nizan militante legala, baina etako militantean izan. Eta orduan, nerekideak, ba, gero emakume bezala nik iten itun lanak, eta nere moko emakume batzu baso den, baseko militanteako simpatizantiak, baseran, ba, etxeak topatu, propaganda banatu, olako lanak itean du. Eta oraindik ni etan ez nintzen sartu feminista nintzalako titulu horrekin. Sartu nintzen nazional mailan eta sozial mailan gauza garbien euskalako. Eta emakume bezala zapalduta sentitzen nulako. Baina hirugarrengo gero planteatzen dugun hirugarrengo zapalkuntza hori identifikatu gabe ondo. Bazala hori eta zapalkuntza bazala eta ezberdintasuna, baina ez nintzen sartu feminista gogorra gauza klaru eta identifikatutako problema. Orduan, ba, militantea esan, baina, klaro, militanteak ni gauza asko egiten ditu. Ni igual ibiltzen izan detono behoriakin, eta ez dakiz errabak izan, da alako batia marrapatu intzien. Eta martuten egon izan hilabete batzuk, kartzelak, eta erten izan fiantzakin, eta segituan, este, karo, gaina neska bat, neska gazte bat, etako militantia, eta detonadoriakin, eta dinamita, eta ez dakizera, da topatutako militantia, ba, izan zen, ba, bomba bezala. Eta pasan ditun 800 etxian Zarautzen, eta 100 kuartelea eramaten ziren. Eta gero beste jende bat erori zen, eta buskai kapturan ipini ziren, eta ni eskutatu nintzen. Eta gero, klaro, eskutatuta egon izan oste bete, eta etortzen da, emakumea izan da, eta Txabi Etxebarrieta, eta nire denborakoa zian, eta zita banaukan. Eta erten izan etxeartatikan, eskutatuta neon ezetikan nola ia buskak hartura neon, eta esan zian, Txabi esan nola ironiko xamarra, eta esan zian. Bueno, ya tienes dos o tres sumarios, entonces, ¿qué vas a hacer? Te vas a marchar a París a estudiar la revolución ideal en 14 tomos distintos, que es una opción, baina, vea, hola, itxeretas. Es una opción irte ahora con todos estos escuras y que están todos por allá, o te quedas aquí con nosotros, va,
Tengo aquello un astra 7 corto y te quedas aquí. Eta esan dute, Pepe del Señor, digo, qué jodido eres, Pepe. Oye, pues déjame pensar. Porque, claro, zuez nire azalian ipini, baina, claro, ni militantian izan eta garbin euskan gauzak. Baina saltoa, nien izan horren bila jun, salto horren bila, baina bizitzak ekarrin zian, jake erabaki batzuk eta gauzak itena nintzen, inorrezta salbatzen, biene la vida y se te planta, eta orduan erabaki hartu behar duzu. Eta nien izan beste militanteo, beste neskap, baino ausartago, azkarrago eta la leche. Nintzen normala, bueno, militantia, baina tokatu zitzaidan nua, eta aukera bakarra naukan. Eta bosteunea hola, hemen gelditzen ez. Artzen dut. Bai, eta orduan, nintzen puxkatola izkutatuta, eta bosgarrengo asamblea, lehen da biziko partia, egin da zehon, gaztelu nintzen, hori dana koinziditzen du, nire bizitza pixka kontatu dizuet, jakitzeko nola eta zer gaitikan aliatu nintzen, bosgarrengo asambladako zer hortara. Eta orduan, bosgarrengo asamblada bigarrengo partia, Zarautzen aldamenean, ni behin dikan aldein gabe nion, bigarrengo partia nintzen getaian, eta han, zatiketa, egon zan estizioa, eta berri, eta sarra, bueno. Eta orduan ikusita nola zijoan represioa eta dana, erabaki zan, era bakarra eta borrokaiteko era bakarra, borroka armatua zara. Eta borroka armatua hautatzeko, influenzia ondila ere eukizun baita ere, informazio bat edun kuan zergatatzezan, Argelian, Palestinoakin, Sudamerikakin eta dana, eta esan gendun. Propagandakin, pintadakin eta ez da mila gauzakin, represio bakarrikan jasotzen dugu, eta orduan borroka armatua planteat egendun estrategikoki, ez militarmente estadua ejertzitua zanpatzeko, baizikan, distortzionatzeko, desorekatzeko estadua eta momentu batean estadua ekin negoziatzeko balioarria o poderi eukiko gendula. Zan, desestabilitare estadua eta gero negoziatu Euskal Herrian baldintzak eta ziala, askatasun nazionala eta sozialismoa. Eta oso garbi gelditu zan gure artean hori, gero eta bakarra izan dan hori, garbi gelditu zen gure helburua zian eta gurdua borroka armatua. Xabi Etxebarri eta teoriko ona zen, eta la politika frentista ere horraz izan. Eta Euskal Lau Frente, ekonomikoa, militarra, kulturala, eta bete zein zen, armatua. Eta hasieran gu ere oso gaztia ginen, oso garbi esan genuen Lau Frentia zian, Frente Militarrekoa bai gauzak ondo iten zituenak oso finkatuta zauden Frente Militarrekoa. Baina gero badanetik anitaren duen, gure politika frentista, baina bai zartu ginen fabriketan, jende legala kaptatu eta fabriketan, hemen, ni hemen nintzen herrialde buru zera eta enpotasaz, Iruñan, enpotasako greba guztiagetan lortu gendun lo que era el pueblo trabajador basko, Lau Frente horietan sartuta zen, el Frente Trabajador, potasekon lortu gendu zelula, obreruan zelula, eta haieke itezituen provokatzezion huelgak eta dana, eta bien artean loskuras obreros, hori biltzezian. Ordan, politika frentista eta gero beste gauza basan, acción, represión, acción. Ikusten gendun, ekintza bat iten gendula, eta ekintza harrek, jendia moltsezula, asko, atentzioa deitzezun, eta represioa etortzezan, herrian, askotan zer eingabeko jendian kontra, etortzezan represioa eta represioan ondoriaz, kontzientzia asko hartzezan, eta gorduan, jendia kontzientziatzeko, gure Lau Frenteakin, eta egin duen,
politika zehatza idatzitakoa esango gehituke acción represión acción. Orduan hori aldatuzun eta militante eta emakume bezala borroka armatua hautatzea, abet, ze aldaketak egontzian gudanean, baina gehiago emakumean artean, porque emakumeak azpiegiturare nik enakoan azpiegitura iruñatorren izanean inbian un lo, bakarrik egin inbian un, Naparroa antolatu, eta bi urte eukiko ditun, eta naukan telefono bat, tipo batena hemen itezunana, giputxa bat hemen lan aitezun, eta eskerra telefonoa jonionian erantzun nintzen. Eta gero topatu nun, denbora eta, Iruñako jendia ikastola munduan da moitzesana, etxia eman ziren, eta abertzalia ziren, jakin da, baitakoa nizala, eta ez dakize, eta etxia eman zen, eta nahiko nik uste nuna baino kontakto asko zehobiakin ditun Iruñan, eta orduan emakume esatea, etxei gabe, eta hor juten izan frontoi batzuta jende abertzaliak alkartzean tokitan da dena gezurra esaten nuen. Unibertsitatean lan medizina ikasten nintzela, eta, bueno, okurritzen zitzaidan gauzak. Baina, hango mutila neskagazte bat ikusi, eta batzuk, de katxondeo, baina, nik okintzon kontu eukin behar nuen, porque gehiena mutila zian, eta baliotasuna esate zaitzionari mutilai bezala etzun entzuten eskei, eta nik nire autoridade mota bat implantatu behar nuen, eta asko zen zailo zen, emakume batek lan hori dia, gehien ba gizonan artean, gizonezko baino. Gero neskakin hobeto konpontzen izan. Ejan, ze garaia zen hortan? 67. Ni kartzelatik ateran nintzen? Bai. Bai? Seguro? Zenetan nik beti kartzelean nintzalarik, beti juikatzen nuen Nafarroako liberatuaren berriak, eta ez nintuen nukan. Bai. Dena, abek, kintan ustean, kontatu dizueten hori dana, tartian Txabi Etxebarri eta baina gauza hori bada ikizue. Tartian Txabi Etxebarri eta beak akatuzun txakurra, gero, txakurrak Txabi Etxebarri eta furtilatu zen, eta horiek izan zian, baita ere, oso erabakikorrak, borroka armatua eta frentiak eta hori dan antolatzeko. Artuko dut, pixkat. Eta horze gelditu baldin mazazue, tartian esan erretena, galdatu, gero jarraitzeko ideakin. Baina nik hartzen dut pixkat? Bai. Nik nire bideak ez ditu bate arantzaren seinaletika segitu. Ni berak egiten duen bezala, pekena burgesa nintzen, eta ez nituen bat ere, ez nuen aurre iritzirik Euskalduna beratx batekin ezkontzeko. Arekilan ahokatzeko eta pentsatzen nuen horiek sakrifizio batzuk izan entzela, baina ondo bizitzean nahi nuen, untxa mantendurik. Baina, txiarri direkin, Euskadi insurrekzional obratxoa landuz, Euskadik 7 provintzia bazuela ikasi nuen. Ja, banakien, egia folkloriko bat zela. Baina historian kokatzen zen egia zenik, enuen oraindik asmatu, gure Siberua, Nafarroa eta Lapurdi barne. Baina eta ere, askatasuna ez zela zerutik jausten, baina guduak ekartzen zuela, borrokak. Algeriako gerla bukatzen ari zelarik, oraindik, Europako Kubakoa izateko txirriak edo nahikeriak senditu nuen, unkitu ninduen. Eta sozialismoa zela, menpekotasuna gainditzeko errezeta baitezpadakoa. Orduan, nere buruarekin sekulako kontraesanean nengoen.
Horrek ninduen erresistentziaren autura eraman, kontradizione hori. Hortakot diot, ez duela etak borroka armatua hautatu, baina baldintzek diotela hortara ekarri. Euskara hiltzen edo gutxienez eritzen gaixotzen ari zen arabera, desagertzekotan jarriz, ideologia burgesa indartzen ari zen gure eskualdetan, ipar eskualdetan. Ertain klase bat haziz. Etzen bata bestearen ondorioa, baina progresuaren marka edo hatza eta progresu mota horri bizkarra ematea izan zen hautua. Hori da nire errantzuna gaiaren lehen hitzetatik abiatuz. Hautua da progresa mota horri bizkarra ematea eta erresistentzian sartzea. Bueno, mandoa giratzen nuen ni garrai hartan. Manduak sekretuak bazituen sabelean, gordelekuak. Eta hola, asteroz, Nafarroara heltzen ziren arma batzuk, edo berdin esku hostuak ere. Manduaren abenturak nola bukatu ziren beste historio bat da. Galdera markaz beteta oraindik niretako, baina bada aspaldi ez nautela kezkatzen. Hala ta ere, karrera laurra eginaren, fama handia bildu zuen Mandoak. Eta nere landa sutitu ziren gudariek, kesatzen ziren muga pasatu behar zutelakotz armak motxiletan kargaturik. Eta orduan, etxali zen denboran mandua bazen, eta orain gugira karreatzealeak. Gauzak ez dira horreratu, mandoaz asko mintzatzen zen klandestino munduan. Batez ere, nere aitak, gure aitak, gorde zuelakotz, jatze meta baten azpian, eta itzultzeko sederik gabe nik kartzelan gelditzen naizeno. Ulertu duzue, mandoa peixot 404 zela, Elizondoko mekanizier batek antolatua, kontra bat dizten dako bezala. Urte terri eskaz kartzelan eginda, tribunal militarrak kondenatuak, arinki, zeren aferak Parise hartio azantza egiten zuen. Enbatako lagunak portatu ziren. Bereziki, Peio Ualde ostatu zerbitzaria eta Pol Etxemendi karteroa peatun, biak Parisen abertzaletuak, Parisera joanik hala beharrez edo berraiteko haientzat eta haien motako askoentzat lekurrik ez baizen Euskal Herriko lanmailan, bilagun horiek beraz, gehi kokoa bebegi, garai hartan Hermes etxean saltzaile bezala lan egiten zuena, Komite de Defense Christian Etxaluiz montatu zuten frantses inteligentziako muestra eder batekin. PC-etik hurbil ziren elementu batzuk lagundu zituzten, Pierre Villard adibidez. Eta ni airez aldatzeko beharra senditu nuelarik, ikasketak bukatzeko estakuruarekin Parisera jo nuen. Hango nere lagunak feministak ziren. Eninduten errotik konbentzitu. Lehen arrazoia, mixitatea alde utzi zuten. Emazten artean komentatzen eta deliberatzen zen dena. Monjetan interna bezala pasatu ninduen 7 urtetan hori zen lastre bat. Eta herriko neskalagunak, udako oporretan, hezkuntza puskak brodatzeko tailerretan, ufroak deitzen zen leku hori, baina hain zaharkitua den, nun ez den hiztegian ere agertzen. Ordean, horri biltzea lotxagarri iduritzen zidan, pizu, itotzekoa. Aipatzen dutan hau, Parisen gertatzen zenarekin, feminismo tailerretan berkutsua bazuten, konparatzen aldira. Batean Simone de Beauvoir ez mintzatuz, bestean Maria Goretiz, batean xeror baten azpian, eta bestean militante gain hartzaile bat edo bien inguruan. Halata ere, Parisen ikasia, Euskal Herrira ekzibiziora ekartzera nindoan, batez ere ezkerra bertzale munduan, ingurumenean.
baina nire partetik ez zuen teorien heina pasatzen. Teoria eta itxura. Feminismoa oso txik dotore atxemaiten nuen. Hola agertzea, nire mando famari gehitzen zen, mando zain eta feminista. Meategi hori esplotatu dut, hautsi hartio, diskursu politikoetan ere, patria eta matriaren artean paraleloak egiten libertitzen nintzen. Maite nuen, mariren xerorena jokatzea. Forman nintzalarik eta mitologia xitsunketa moduan alegia sinesten. Segitzen dut? Hire emazte historioak, segitzen dut, nahi dut nik segitzea. Nahi dut nan bezala. Tortura eta hori bintzatzen dut. Bai, bai. Baina jintzen eguna, nun egia agertu zidan bere gordintasunean. Gurasoen etxean nintzen, igande arratsalde batez, biziki hurbil nuen ahaide bat eta biok. Esplikatu nahi nion, bideozko labur bat banuela eskuetan. Produktorea bazuen, biharamunean hastekoa ginen lanean, eta oso hurbil nuen adineko emazte horri dip, esplikatu nahi nion lagundu behar ninduela, zeren eta nola ez dutan nik aurrikukango, eta nola nahi dutan halata ere euskaldun egiten zaitana transmititu, historiotxo batzuk ondatuko ditut, telebizionetik ikustekoak, eta hola, bosteto sei urteko umeri betirako eskualdunak bilakarrazteko. Eta bera, ideia ez da txarra. Nire adin hori hartio oso zoriontsu nintzen. Bizitzaz bete-betea. Aita gerlan ukanik ere, suan. Baina gero aldatu zen. Ejan zidan, bista urrunera joaten utziz, eta zerbait arraro pasatu zen bere aurpegitik, fantasma baten itzala bezala. Espainiak mugitzen zituen, mintzatu nahi bazuen bezala, eta isilean gelditzen. Etzen bat ere bere egoteko gisa. Garai hartan nire aldetik, torturatuak izan zirenen lekukotasunak frantseserat itzultzen nintuen, frantziar demokratek jakin dezaten zer pasatzen zen espainiol demokrazi gazte hortan. Lan hori antolatu moduan egiten nuen, liberatu bezala, tat eta beste erakunde batzuekin, eta sarrik esatzen nintzen ez zutela beti egiaren itxura, beti berdin zielakot. Orduan errantzun zidaten, bat, beti berdintxu pasatzen dela zeren torturazale guztiak bermoldean fabrikatuak izanak dira. Bi, izigarrin neke dela torturatuentzat hori kondatzea, batez ere kartzelan direlarik bakartasunean, eta bai, plano bat pasarazten zaiela lekukotasunaren emaiteko lana erresteko. Ta hiru, beharrezkoa zela torturatuak izanak zirenentzat beren lekukotasuna ematea eta jakitea hedatua izango zela, ez daitezen hain bakar senditu, ekaitzaren begian, eta has daitezen ja berengan konfientza berriz hartzea. Eta igande arratsalde hartan, konexio bat egin zen nire burumuinuan. Torturatuen lekukotasunaren ahuleziak nire aurrean ikustearekin, oizu, bortxatua izan azira zure aur denboran, eta bera, niri so eginez susenean, buruarekin baietz. Eta hitzez, baina ez naiz segur penetratua izana nintzala. Kondatu zidan, ez zela izan aldi batez, baina bere amak, lanengatik auzueri aurra uzten zuela, egun batez hilabetean, senarra gerlatik itzuli hartiokasik, eta beraz bi urtez bederen iron zuen neskato txipi horren kalbarioa. Ez zuela ordu hartio inoizeri aipatu. Ez bere amari, ez aitari, ez aizpari, ez senarrari, noiz nahi nigar egitera joaiten zela auzoko zuhaitz ustu batean, hor lasai gordetzeko. Orduan,
bet-betan, ari nintzen ulertzen, ginuen hartu eman ero hori nuntik zetorren. Eta enteratu nintzen, Andra Maria agertu balitz bezala, maitasunak askatasunarekin duen loturaz. Beldurra eta jabegoaren pulsioak etzirela aholkulari egokiak elkar bizitzan. Uste dut berak ere ulertu zuela askatasuna ez dela bakarrik egin nahi dena lortzea, baina zoritxarretik eta menpekotasunetik libratzea. Gure hartu emana aldatu zen, onarako, lasaitasuna. Orain, solidarioa senditzen naizela holako bortxakeriak pairatzen dutenekin, torturatuak eta seksualki erasotuak, ez dakit balio duenez erraitea, nabari da. Ihardokitzea kontrajarri behar zaiela ezinuka, edo zain aldetik ikusita, gizonen aldetik ere. Emaztek beren buruaz nagusi bihurtzen direlarik benetan onura handia dela jakinak. Torturatuak pairatu dituzten kalteak gainditzea lortzen dutelarik bezala. Eta kolektiboki hori eginez, zapaltzaileari gaina hartzea egia denez, esperimentatzea balio du. Hortan sinesten dut. Eta bosgarrenean sinetsi dutan bezala, orain dela 51 urte baino gehiago, emantzipazioa, erresistentzia, errefusiatuak, eros eta tanatos ere izendatu beharko nintuzke, gauza horiek ditut nik eta bosgarreneri zor. Ba, a ber, ni jarraituko dut. Laburtuaz, aurreneko zatia, nola gaia dan, eta posoaren ana, pixkat historia zabala inbiarrian zentratuko gea, hortan. Orduan, ni Parisen etakoa inizan, etorri nintzen Euskal Herrira, eta nola iritsi nintzen eta bosgarreneko kongresura, eta kongreso hortan, ja, erabaki zan, azterketa sakona indagero, munduan ere irautzak, askatzaileak, dana borroka armatua erabiltze zela, dena, tupamaruak, irlandesak, orduan gukik ikusi gendun, baita ere influentzia horretikan, bauk gure herria askatzeko borroka armatua erabil behartzala, beste asko erabiltzen bezala, ez gendun beste bideik ikusten. Eta nola hartu gendun borroka armatuan gestio hori, ba, egile esan da nahiko normaltasun batekin. Hola, porque, bueno, kostuena joan eta pentsatu sandanakin, gauza bat beste nazetekan juntzan, eta borroka armatua erabak izan, eta hartu gendun, ba, pausua, ba, borroka armatu egin behar gendulako, nahiko normaltasunakin hartu gendun. Eta, ja gero, ba, borroka armatua aurrea hasi joan bitartean, ba, oso garbi ere ikuste gendun, eta ezintzala izan helburua, lehen aipatu dutena. Garrantzizua zela Euskal Herria eta tresna bezala eta gizartia. Orduan, egia da, eta barruan, urte pila batian Euskal Herriak ikustezun eta Salvadore bezala, bere gerrileruak, gure herria salbatuko zuen, apene beketzun ez herreten. Orduan, bazion alako ohore bat eta admirazio bat, kaleko jendiak eta kiten zituen ekintzakin. Vamos, izan zian, orduan etako jendiare oso babestuta sentitu zen gure borrokakin, eta beti herria urte askotan gure babesa izan zen. Horratik anetak iraundu borroka armatuan hainbeste urte, zeren Europan bertan, Irlanda kenduta, ba, Alemanak eta Las Brigadas Rojas eta sortu zian movida txikike borroka armatuakin, oie bai zaudela,
oso jende ona zan personalki, baina politikamente tipo satelite, porque ez zen behin ere herrian babesik ez zen euki, eta herriak ez zuen ikusten oie defenditzen zen objetiboak, eta zema denbora irauntzen. Ez dakit, honek goratzen, baina gutxi. Eta beti izan du herrian babesia, beti. Eta hori ere kontutan euki erda, ba, ze lotura zehon, helburuak eta objektiboekin, herrian objektiboekin eta itzunekin. Horrek ez du nahi esan gubeti asmatu izan gendula, ez da gutxi ikan ere, baina inglesak esaten dena askotan estrapuz batek ba ebitatzen du erortzea. Eta bueno, batzutan gai izan ginean azterketak egiteko, gauzak rezipikatzeko eta beste batzutan ba aitortu behartzen hankasartzeak. Baina, bueno, gauza guztia gertatuta, gaurko gunean hemen gaude, zikloa borroka armatua amaitu zen, eta bere frutuak ere eman zituen. Bai bere hankasartzeak eta bere frutuak. Ez nuke nahi, tokatze esatena, erretatu plano bat itea, eta bakarrikan ikuste erretatu plano bat, erakunde bat, oso garrantzitsua nahi nuke herri barruan eta gizarte barruan eta helburu barruan tresna bezala ikustea eta gure objektiboak lortzeko, bestela ez zaukan zentzuikan, ez? Hori garbi geritu dela. Eta gero badago gaur itzen behar den gauza oso garrantzitsua, ba da borroka liberatzailea ben barruan ze gertatzen da emakumeak. Lehen esan dut emakumea sartu ziala batzuk abertzaletasunekin, baina gero maio de 68 troskua zauken kriston frentia feministana eta hasi zian Europako influentziak Frankon denboran filtratzen hasi zian, eta emakumeak ere kontzientzia pixka hartzen eginan eta hasi ginen ikasten feminismoa zertzen. Nik esatu nituen feministak lehendabizikoa zian burgesitik zetoztenak, zian emakume profesioni liberales, pekeina burgesian emazte batzu, ba, bueno, unibertsitatetekan pasatakoak, eta guk irakurtze genduna hasieran, etako militantia ginen emakumeak, oain digan feministak ez ginenak, ba, zan emakume oso burgesa zian. Orduan, eta askotan, etzian iristen, porque kaleko langile emakumeak etzakin feminismoa zertzen. Beak etzakin emakume bezala ze eskubide konkretu zauzkan, eta orduan elite feminista nahiko burgesa zan eta bakarrikan behaien artian alkartzen zian, eta bali jo izan zu, porque gauzak ikasten junginan, baina kaleko jene emakumeak etzakin feminismoa zertzen. Urbildu arte eta ulertzen hasi zanean abertzaletasuna eta sozialismoa eta beak hirugarrengo zapalkuntza gizonak ez aukena beak geu jasatze gendula, hori bene-benetan hasi izan ba, feminismoa eta barruaren kriston krisisak izan zian, eta kriston eztabaidak, porque pixkanaka ineska sartu zian, eta oso konbersazioak eta eztabaidak eta neskak feministak oso gogor ipini zian, etako zuzendarian kontra, eta astindu zian gauza asko. Zeren emakumea borroka armatuan komandotako buru zian, teorikamente oso ondo formatua. Eta hori ezan ezerre pasatzen, emakumeak ez bagendun planteatzen, gure rebendikazio propioa eta gizonezko konfliktua sortzen zion. Orduan izate zian eztabaida handienak. Ez zen ulertzen guk borroka horren barruan zertarako sartu behar gendun problematika hori, gaizki tratatua ginean gizonarien dikan eza. Gaizki tratatua izan ala izba hemen. Digo, hau ez da gauza pertsonela. Gauza askotan marginatuta sentitu nahi. Baina ez gea berdin tratatuak. Eta orduan konfliktua sortzen zen, eta orduan kriston eztabaidak emakume batzuk esan zen, eta utziko zela, troskak
trotskismo utzi zen, frantsesa gehien bat, erten intzian bere organismotikan, ezen nahi gizon horiekin ezerre jakin, ezelako nahi rekonezitu, momentu hartan deitzen zeio, iduza palkuntza horiek, eta idura bendikazio batean inbiertziala. Eta izan zen oso, oso beharrezko eta oso interesantia, eta barruan ez da bai data eta borrokaiek, eh? Eta zuzendaritza emakume desente oso ondo formatuak eta hilo ziren. Orduan, klaro, hori ez da bieunian konpontzen, baina sektore oso handi bat eta gero horietan barruan aurrea eman duna, ba emakume asko desente izan dira, kartzelatuak izan dianean, kartzelan barruan landu inda gehien bat teoriko mailan gaurko egunean revoluzioa feminista izan behar dula, eta feminismoa ez dala. Asko que pentsatzen den bezala, gizonan kontrako borroka. Gizona ez dala, berdintasuna planteatzen dugun eredua aimitar. Porque, claro, emakumeak gizon bihurtzen bali magea, kontraizaren hori desagertu egiten da. Gizona ez da prototipua, oza, ez da, ikurra ezaten degunean berdintasunak, emakumeak berdintasuna behar deu, oza, gizonak iz da gizakumean berdintasuna sekson oinarritzen. Berdintzaio, ze orientazio de genero dokoan bakoitza, gizarte feminista, revoluzionari bat eta nunbaitea eman onduna, gizona ez da gure referentia ez deu hartu bihar feministak esateko gizona bezalako egeala. Desagertu egin bihar du binomio hori bi sexo bakarrikan egongo balitzake bezala. Hori badakit zaila dela eta hori feministak hori jorratzen nahi geha oen. Hori jorratzen nahi geha. Ez da gizona bezalako egizatea, baizik, gizakume dana bezala berdintasun osoan, eta gero bakoitza bere orientazioekin moituko da. Eta hori da gaurko egunean jorratu behar dana eta oso garrantzitsua dana. Eta atzo mailan komentatzen nuela gaztiakin eta Islandian oporretan izan itzan, baina claro, gure moko jendea joten ja oporretan eta ibiltzen gea aberse ikasten dugun. Eta da, Islandian, eskondu, bere kulturan ez dago. Manila hori eskontzeko, la mania, eskondu hori zutabia, eta esaten dut, total papel bateke ez du indarrika. Bai, beto. Niko gauza bat ordaintzen dut, eta espalima daukat fatura bat sinatuta, kriston etorri laike, papela daukak izan poderia. Eta bikotetan ere, esaten dut, baina bikotetan ere indarra dauka papela. Orduan, han eskonduta hori, da, ba, ez da zutabia gizartiana. Neskak eki laike, zena laban nahi ditu nadinean, askotan unibertsitateko ikasketak iten nahi dian bitartean, ba, umia eukitzen de, subentzionatuta dago, amak gaztia dira, porque gaztia ziren umiak eukitzen, amak epizka laguntzen dio, eta neskat, ikasketak eta bukatzen dituenean, ba, ez dauke inungo problema laboralikan integratzeko, ozean, este mundo laboralian. Eta gaina, umia eukita gero, urte beteko baja maternala ematen dio. Eta bikotia aita, aita, hau balimada aita, honei zei hilabete, eta gero bilai, bikotian bizi baldin badia, gurasoai eta umiai beste zei hilabete hiruak alkarrekin. Ondeia integrazio hori dana, eta poderian gehienak emakumea daude, poderian ez, ardura dun tokitan. Eta baita ere, este, hor daude, eta gero, estaduak behartu ditu ja bi urte baino gehiago este lan berdinai, soldata berdina eta baldintza berdinak. Eta lege hori indarrean ipini zen, baina baspadare este enpresa guztia hilero justifikatu behar de Hacienda no bere instituziotan nola
ingresatu den emakume horrei soldata, ditza guztiakin, da hilero, transferentzia nola indioen eta kobratu duen eta dena gauza guztia. Osa, badago gauza aldatzia, badago, porque praktikan aldatzen nahi dira. Lo que pasa que hori ba, asko kostatuko da, baina horta jun behar degula, bai, eta orduan gu planteatzen ditu gauza, bai, euneroko borrokan, da berdintasun hori, baina dano zoriontzu izateko, eta danak berdintasun batean bizitzeko. Menez dago gizonan kontra ezertxore, eta gu marginatuta eta zapalduta jarraitzen dugu, eta ordu nahi genduke jakin, aber gizonezkoak egoera honetan nola sentitzen zaten, bai herri mailan, bai ekonomikoki, bai emozionalki, bai sexu mailan, eta ze espektatiba ikuste zen. Denok alkarrekin osatzen dugun alako estrategia sare bat danok gizarte berri bat egiteko. Jo nahi bali maizue de politika dura, gero itxeko dugu. Zein animatzen da? Bueno, egitzen du, ez dugu bukatua. Ez. Gogoratzen iz, edo bai egiten dugu, edo buka, bos minutan barne bukatua dugu. Bale. Ni ados naiz Joseba Sarriona indiarekin egiten duelarik, iganaldea ulertzen dela, etorkizunaren dako deseatzen denaren arabera. Eta bosgarrenak berea egin du, lekoa uzten du. Eta orain, asmatu egin behar da. Asmatu eta amestu. Fikzioak eraiki, lotxarik gabe, intuizioa, usna, sena, hori, emaztena dela egiten dute, baina uste dut denek badutela, aski dela, isurtzea ustea. Eta zen putzu batzuk egin, zintankorde. Fantasia, sorpresa, proiektu aspergarriak erakargarri eta miresgarri bilakarazteko. Hori da gure gaurko misioa eta bosgarrena hartu zuena bezalakoa. Askatzeko. Bai, guk behar dugu fantasia bat, mirari bat muntatu. Baina xerora bezala mintzatuz ez dugu hau bukatuko. Modaz pasatua da. Nahiago dugu bista itzuli eta entzun jaz ustailaren bostean, usteut, edo berdin ekainaren 34a zen, Iruñeko karriketan ibiltzen ziren gure ahizpen gogoak danbor makilen erritmoan. Kaxu. Kaxo. Kontuz. Kantuz. Goiko mailakoa izateak boterea edo indarra erabiltzeak ez gaitu zueri menperatuko. Kaxu. Ez gaitu zuen menperatuko. Poderea erabili, munduko tresna guztiak erabili, oain arte ez dezue lortu eta hemendikan aurrea ez dezue lortu gu menperatzea. Eta ez menperatze hori eta askatasun hori asmatu behar ditu. Ekristian, asmatu behar ditu era ezberdinak borrokan eta bizitzako revoluzio bat egin behar deu. Revoluzio formetan, tresnetan, asmatu gauza berriak, ziklo berrian gaude, balore berriak, zientziak ere lagundu laike, eta ezin dugu gai berdina enroskatzen joan beste forma batekin. Hori ja amaitu zen. Hortikan ikasi duguna, gaina zuekin kontatu behar dugu, zuek gaztea zeate sortzaileak, gu hemen gaudena la ekipo bat de futbol.
Bardanok ekipo berdinean, baina ni guai junbiarre kamiseta saltzen, eta tiketa saltzen, eta nienago ekipuan, baina, klaro, indarra, gehiena, eta futbol zelaian zein dago zuek, orduan, zue gabe gure transmisioa oso garbi izan du Kristian, gure transmisioa jaso eta forma zaldatuta zuen beharra daukagu egunero gure ametzar realitatea indesaten. Eta askoz ez oriontzu da bizitza ja antolatzen, atzeko arrepikatzen. Eta gero, gorrotua utzi, pasatakoa aztertu eta fuera. Porque gorroto pertsonalak eta asko jaten du energia. Así que, azterketa egin, bueno, hori hor dago, eta guk gaur hemen daukaun energiakien azterketa bat inda gero, oain zetokatzen daitea. Nundikan jo behar dugu. Kasu, kontuz. Gure buruaz nagusi gira, eta denak aizpak. Bueno, txalua jo, hain? Borroka gu ez ginen, motxean, gu ez ginen jaio borroka armatua erabiltzeko. Eta PNB-ek ez zuen ezer egin, gerra ondoren sortu zen espontaneamente eta borroka armatua erabiltzeko. Ez. Baina egia da gure borroka, etan borroka zan transgresoria eta zan violentzi, de baja intensidadeko violentzia propagandak, bandera espainolak eta hori dana. Karo, represia holako handia zan eta berri horrian behartuta izan ginen borroka armatua erabiltzea. Borroka armatuak aurrena, herri jai kriston kontzientzia abertzalean eta zapalkuntzana eman zion. Kristona. Porque borroka armatua ez palimazan erabili, askotan komentatu da, baina nizi urnago, gaur Euskal Herria atzo esaten una en el Museo de París del Hombre iongo zan, iotendian bezala, herri hildakoak, herri interesantiak, baina hiltzianak. Eta borroka armatuak estaduan eta eskubian kontra borrokatzen gure askatasuna eta gure sozialismoa eta geroztikan gure feminismoa darantzako herria esnatu intzun eta emaitza honenak izan zen zenbat talde, zenbat sare, zenbat balore berri borroka armatuan bitartez eintzian Euskal Herrian. Borroka ekologista, nundik handator? Osa, nundik han sortu zen borroka ekologista? Etan barruan gauza asko zauden eta herrian mobida asko. Orduan atzo esaten duena baita ere, borroka iten duen herriak, balore berriak eta rebindizikazio berriak sortzen ditu. Orduan, hori izan zen importantena, herri hila izan beharrian, ikastolak, AEK, ekologiko antinuklearrak, elkartasunan zentzua,
Euskal Herritikan zen majuntzia Nikaraguara eta toki askotara borroka idea, borroka armatua eta beste juntzian ba arotzasiana Nikaraguen sei txabolak entea. Ordan hori dana foko hortatik anertzen, multzo hortatik an eta borroka armatuak aurrena este kontzientzia sartu, etzaia pixkate frenatu eta gero borroka horren adarrak eta horrek sortu zuen kontzientzia eta argitaratzea eskerrak borroka armatuai. Ez gila, Euskal Herria etzan nola egongo borroka armatuik espalina zen. Nola egongo ginen, frankismo denboran zapalduak, jendia desilusionatuta, bat tribu asko tendian bezala erdi moskotuta eta erretiratuta eta museo baten ipinita. Borroka armatua ezinbestekoa izan zen, gure herria bizirik egoteko eta gauza asko iteko. Erran duzun haritik urbilduko nahi nuke atzo arratsaldean Bidartek, Filip Bidartek aipatu duen gauza batez. Filip Bidartek zion iparraldean eta etzela bat ere arduratzen iparraldea aberri osoan sarrarazteko. Badu egi pixkat, baina zumeit urte berantago ageri dena da, guai, Arantzak aipatzen duen hori, iparraldean esnatu eta plantatu den gehiengoa etatik partitu zela. Eta iparraldean zelakotz, behar, ez dakit nola, ez ginoen senditzen behar ginoela, baina aktibatuak izan ginen. Ulertzen duzu aktibatuak, ez da behar bat, da estimulazio bat ukan ginoen. Eta batzuk erreportsoa bezala egiten zuten, etari etak etzuela aski egiten iparraldeko. Egia da ere, beste batzuk onartzen ginoela, etari retaguardia bat eskaintzea, eta eskaintze hori dia ekintza zela, gu existitzeko. Nahi nuen hori guziak lotu. Eta gero antimilitarismoa, eske borroka armatua da zerbait isolatua, hori dago herritikan erten den gauza bat, eta normalian eta gehiengo bat urte askotan ba izan da hori bere herrian gerrilleroak eta ikuste zen herrian ze behartzean soldatzik esa, nondik etorri izan movida guztia hori zeana, no da decisión. Insumizioa eta kriston lorpena, eta nondik etorri zen insumizioa. Borroka armatutik ez, baina, borroka armatua moitu zuen herria, Gauza askotarako. Gauza asko ez natu zitula. Hobetela berre. Zenba kostatu zitzaion, ezkerra bertzalari onartzea insumizio izatea. Abai? Asko. Ni bizi izan dut hori. Nik iparraldetik ez dut ola ikusi. La mili por los milis. Bueno, hori bizpa hiru hilabete ziraun zuen, eh? Iparraldean esango da, ez da ere. Hori lantzatu zuenak... Ez da osa bada, borroka armatua, xorotu zen. Izan dula, holako, gizarte zibila zeraman borroketan. Eta askotan, alterako.
Beraz, esatez moli izatu zitulako, jende, mordo bat. Apuse zegoena, estrategia horrek. Baina, estrategia, moto jarratik sortu dira, da mogin du guzti horiek. Ez da gila. Ez dia. Ez da gila. Ez dia borroka armatuak antolatutako gauzatik. Ez denik hori izan. Baizik, borroka armatuak, galdera esan da, borroka armatuak ze mejora zertarako balio izan zuen. O, ze, galderen diazu ez, oza, orduan borroka armatuak ze mejora, ze aportazio intzin herri honei. Eta erantzuna niria da, Oden garaiak du, manatu. Landareak bezala, barkizu badira batzuk, udaberrian loratzen direnak, udan fruitua emaiten, eta neguan lo egiten. Ordean, garai hortan, egan nahi dut, hirugoiaetatik, bueno, eta hogoigarren mendeko azken berrogoi urteak, garai hortan, badira gauza anitz, untu direnak Euskal Herrian. Zerk egin du huntze hori? Herriak, hori siur, baina zergetik etzen lehenago egin? Berrogoi? Bai, bai, klandestina denean euskarako klaseak ematen etxetan. Bai. Horrendik eta jaio bade. Bai, baina... Berrogoetan esortzia jaio zen. Ze proporzionetan. Ez dakit, oza, baina ezin dugu izan historia ez dana edo gertatu bilela oza kalderatziz. Aha, baina... Horrendik ez dutenik ezaten, eta komilitantea gara jartan, toki askotan zeudela zartuta eta horrela, ezin dana esan, dana horregatik izan dala, nortzen dira zuen. Borrok armatuan, nik iritegia gara, Euskal Herrian, borrok armatua zertarako balio izan du. Berak egiten du. Hola zuzenia, ba. Ba, badira beste galdera batzu. Ez erreztako. O, ez du bailo izan. Da gure historia, baina... Gure historia da, bai. Bai, gure historia da, baina... Menos anetena, ez da erretatu planua bakarrik egin gabean, borroka armatua izan da... zerbait beharrezkoa entzana, baina nola gure historia da, eman inda eta sumitun behar dugu, izan leke, eh? Osa, esaten dut. Baina, osa, eta espalimazan, adibidez, hau da, una paja mental. Baina, atzo esaten, una loke puda bezido ino fue, orduan. Eta zertarako, Bueno, badira beste galderak. Eta dira? Sufrimendu asko. Bai. Hortik aurrera, ez dakik galdetu dizuten ea de ze frutu keman ditu, zuk ezan behar dizu, ez ni? Ja, bai. Badira bi galderak. Gure batean sartu aurretik, hitza dago eskatuta, eta gero, ino. Hala, bortzaren batzara horrek eragin zu mugimendu. Eta ez da estruktura konkretu laufrentetan eta militante disziplinatu ez osaturik bakarrik. Da mugimen. Giro. Da mugimen. Horrek eragin zuen askotariko bilar jokoa. Eta
mugitu arazi zuen ez bakari jendea, bezik eta jende organizatua ere, etaz apart, eta militatzen ari zirenaz apart. Eta gaina behartu zuen, nien komentatu den moduan, behartu zuen, ordura arte, Ipar Amerikara begira zeuden zenbait sektore, edo Europara handik zer retorriko zen, begira zegoen hainbat sektore aktibatzea. Eta mugimendu horrek espazio zenbait okupatzen hasten denean, edo kudeatzen hasten denean, beste sektore horiek hasten dira sektore hori kontrolatu eta horrere kudeatu nahia. Modu kriptikoan hitz egin da, baina eta modu zehatzean hitz egin da ere, hor, azken finean politikan botere joku horretan, ba, PNV eta beste zenbait sektore hasten dira mugimendu horrek eragindako uhin hoien pean dantzan. Nikola ikusi dut eta hola bizi izan dut. Eta mugimendua izan den heinean, piztu zituen zenbait debate. Piztu zituen zenbait debate. Eta debate hortan, errealitatea dialektikoa denez, kontraesanak sortzen ditu. Alde batetik, ba, etako militante sutsu eta konbentzituak zirenak, aldi berean, eragingo dute, beste zenbait sektore, adibidez, violentzia armatuaren kontra zeuden hoiek beste ikuspegi batez askapen mugimendu bat edo batean parte nola parte hartu zezaketen ere debateak piztu zituen. Antimilitaristak, ikaipatu dituken beste hoiek, ez lamil haik azela kolos mil, bezik eta besteak, eta beste zenbait beste korronte ere, ekologistaren baitan ere, hor ere, pluralitate handia ematen da, pluraltasun horretan ere, debate eragileetako bat, justu mugimendu hori da, ez da kasualitatea, mugimendu hori da, horrek ez du esan nahi, dena monolitikoa zenik eta monolitikoa izan dut. Baina mugimendu horret uginen pean, generazio asko mugitu direla, hori uka ezin da. Bai, Sabino. Bai, bai. Bueno, ez da herri galdera, eh? Bai. Sabino, danak elkar ezagutzen gara. Hemen danak elkar ezagutzen gara eta hemen gaztea, nola bai, pixka bat, klabe horiek ere ikusi behar dut. Zan edo, momentu honetan, zera, hildoa, hildo estrategikoa boterearena, da autokritikaren historiarena, eta iraganak mugimendu horrek sortu duen iraganak ez du ezertarako balio. Eta egin behar du autokritika. Eta gaina norberaren historia ukatu egin behar. Benoen estrategia hori da. Orduan, gau, zera, udako unibertsitatean pixka bat elementu objektu behar aipatu egin, nik jaiz Emilio Lopezaren moztu dut. Emilio Katzu egin zuen azalpenean. Esan nion, errealitatea dialektikoa da. Osea, errealitatean ez da bakarrik batek, ez du batek eragiten eta bere eragina nolabait diesel motora balitz bezala errepidean besteak nola ari diren ikusi gabe ari da, ez. Osea, zu errepidean zoaz, zure borrokan eta ikusten ari zara eskerretara, eskubitara, atzean, aurrera. Eta harreman dialektikoa den heinean, zuk ere zure estrategia moldatu egiten dituzu errealitate horretara. Atzo adibidez Emiliok egin zuen esalpena, bai du dijo, erabakiak hartzen zirela, edo borrok armatuaz bakarrik hitz egin zuen. Baina erabakiak hartzen zirela eta estrategia lagetak ematen zirela, ba, ezu, gaur goizean hola jekin naiz, ejekutibara joaten naiz, biltzen naiz beste kide batzukin, da hau erabakia hartzen dugu, ez. Nire ustetan, eta ja lagurtu, baina txibertan dago netzako gakoa. Txibertan, sektore bat, PNV-ek, gaur estrategia, autokritikaren estrategia diseinatzen ari diren berberak,
Tarte guzti horretan, txibertan atutako erabakiaren gauzapena eman da. Eta da, erabakizuela estatuarekin bat egitea, mugimendu hori kontrolatzeko, kontrolaz konsekuentzaz. Eta bat egin zuen, con todos los servicios de información de la Guardia Civil, con todos los servicios secretos de la Guardia Civil, con todos los aparatos, gogoratu, el informe de los Barrocis, zeni eskatu zioten Barrociei buruzko informea, ziari eta Europako eskunder zera zerbitzuei. Orduan, txibertan erabaki zuten, los vamos a eliminar, desde el punto de vista organizativo y desde el punto de vista de clase. Eso está claro. Eta gero, PMak ere, bere, autua egin zuten. Eta esan zuten, gu, demokrazioetan parte hartuko dugu, sinisten dugulako, demokrazia burgesa horretan, badaudela aukerak eragiten. Eta haren ondore guztiak jasan ditugu beste ondorengo generazio eta kolonan. Duak, errealitate dialektikoetan, baina esagindu, nik usten dut, zilegi dela guztia, nola bai, bakoitzaren posizioa defendatzea, baina harreman dialektiko hori bukatu da. Ez dela ez gara ez historia egiten ari, ez gara ez ikuspegi politiko batetik zuzenak izaten, eta trasladatzen ari gara, gazte guztia hori, zera, ikuspegi bat, erabakiak hartzen ziren, ba hori, ez, aventura gugu, ba ez. Nik nahi nuke, labur bat egin, plantatu duzu, sofrimendua ekarri duela, eta bakarrik. Behar bat, sofrimendua nitz ekarri du. Baina hori zer da, zeren prezioa da. Bizitza ere ekarri duela. Zuek behar bat ez duzi hori senditu. Baina guk iparraldean, gure herria, barneko aldean batez ere, eta hola ez dena, da arrunt kanpotiarrek hartu dutela beren eskuetan, iparraldean desertifikazio prozesu batean gaude. Eta hori iparralde barnean, baina hori bada 40 urte hola ari dela. Eta horrek, eta desertifikazio prozesu hortan, zailena, itogarriena da, fitxik ez pasatzea. Eta gure artean etorri delaik, mundua dantzan jarri da. Ez dut karikaturizatu nahi, baina senditu dugun bezala ez bakarrik alde ginenak, baina besteak ere, kontra zirenak, horrek badu prezio bat, sofrimendua, plazerra, bizitza da. Hori gana inoen. Eta orain planteatzen ari gara galdera hori ziklo armatua itxi delakoan, ez? Ez dakit, ez dago erantzun txinplerik, dudarik gabe, baina nik ikusten dudala da, inglobai garren amarkada hortan gertatu zela euskal kontzientziaren, euskal herriaren berpizkunde bat. Eta berpizkunde hori gertatzen da nazioarteko egoerak ere posible egiten duelako, beste munduko bastar batzuetan progresoaren aldeko pauso handiak, salto handiak ematen ari zirelako, irautzarako. Eta orduan Euskal Herria ez da isla bat, da nazioartean gertatzen ari denaren kopia bat ere. Hemen borroka armatuaren aldeko autua egin izanak, agian egin zuen hori
azkartu edo egoera polarizatu edo erradikalizatu. Baina salto, progresoaren edo aurrera egiteko borondate hori gertatuko zen, nik uste, bai ez. Gero egia da, batez ere transiziotik aurrera, herri mugimenduaren eta borroka armatuaren arteko kontraesanak sortu zirela. Eta intsumisioaren eta ekologismoaren adibideak argia dira esate baterako. Eta nik uste, hemen ego Euskal Herri, Euskal Herri osoan egon den herri mugimendu indartsu eta zabala etaren monopolio bezala ulertzea okerra litzateke. Eta dena borroka armatuari lotzea oker bat litzateke. Baina bakoitza kontatuko du bere historioa, ez da? Ez que, berak esan duen, barkatu, ez duk ez dira esan berak esan duen zabat, ni garaiari buruz ez nahi sartuko eta gauza ideologiko eta politiko duz ez nahi sartuko, ez du kontrolatzen gire. Baina esan duzu, ezin da historia horrela kontatu, momentu batean. Eta, ba ez dakit, bakoitza kontatuko du bere historioa. Osa, nahi dut esan, ez dagoela historia bakar bat eta kausalitateak sortzea oso zaila da. Eta ni ulertzen dut, segurazki mugimendu intsumisoan eta antinuklearretan sartuta egon zen jende batek uste duela, ba, batutan ba, eta intervenzionista izan zela, edo dena dalako, ez da, edo kalte garra izan zela, edo dena dalako, ez? Baina, azken baten ikuspegiak dira, bakoitza bere historioa kontatuko du, hori bakarrik. Ni, unertu dudanaren arabera, claro, igual es que gaur ni gutxinez, ba, edo nire inguruko jendeak ulertzen dugu eta gauza bezala, eta igual, osea, zue, ba, hasi zinetenean ez, eta egual zen mugimendu bat, ez? Ez zue oso zabala, eta niretzat, edo nire inguruko entzat, ba, eta izan da erakunde armatua. Eta mugimendua berez izan da ezkera bertzalea. Gukun deitu izan dugu eta ezkera bertzalea, eta bueno, hor zeuden enbat ez, eta bat azen, eta. Eta nik bai uste dudala, analisi sakonei egin gabe, Euskal Herrian egon baldin bada, eta baldin badago, gaur egun oraindik ere, Europan dagoen herri mugimendurik handienetako bat dela ezkera bertzalea existitu delako. Eta existitzen delako. Gero herri mugimendu hori oso zabala da, denetari dago. Baina nik uste dut ezberdintasun Euskal Herria eta beste inguruko herrialdeen artean, ezberdintasun bat opatzeko, hor dago, antimilitarista daude leku guztietan, baina non izan dute esplosorik handiena Euskal Herria, ekologismoa, pues, ez da egiten, oza, hor, eta hor, hori kontuan hartu behar da, hori kontuan hartu gabe nik uste dut ezin dela, oza, hainbat, mila faktore, baina hori ezin daukatu. Oza, gaur egun herri mugimenduaren espresio lan zabalena izaten dira, askotan, ba, bueno, ba, esan daiteke positiboa edo negatiboa, baina izaten dira herriko jaiak. Herriko jaietan, ez? Jai herrikoiak, jartzen dira, esan fermia direla, direla pirata, direla zer. Oso zabala da, denetariko jendea dago, eta ba. Baina hor, lanean jota zu eta zu galdeko lana egiten, nik ikusten dut, ezkera bertaleko jendea dagoela hori sustatzen hasieratik, eta hor, osea, esan nahi dut, eragile bezala ez beraien bakarrik, baina nik uste dut horrek baduela zer ikusi handia. Zer fruituk eman du, bai? Eta zu hasi zera,
ikastolak, ekologismoa, militarismoa, horrek izartu nahez ez da bizipen bat, da interpretazio politiko bat, historiak. Eta dana etarekin hasi dala, dena etarekin, dozgarengo azaldadekin hasi dala, eta nire ustez ez dala horrela, historiaren begira. Osea, eta sortu baino lehenago esan dut lehen, bigatzipikian zegoen, klandestinitatean euskarako klaseak ematen etxetan. Langile mugimenduan, hiru huelga, nahiz eta edo ondorioak eta zerbait lortu zuten, beste interpretazio bada, baina ez da, eta esan ez zitzen 1948an, 1951an, eta 1946an, hiru huelga, eta klandestinitatean zeuden beste batzu bultzatuta. Ekologismoa, ni hori bai bizi izan detela. Eta lehenengo manifestazio 1976an, Komisión de Defensa de una Costa Vasca Nuclear konbokatu zuna, auzo elkarteak eta petrolako jende elkarte ziren, esan eta hor batuen. Ez du esan nahi, eta ko kide batzuk egotia. Euskera, bueno, euskera batzera horrendik igual sortu edo estrukturatu gabe zegoen. Antimilitarismoa, seguro ez ez. 1977an, lehenengo objektoriak Euskal Herrian zizien, indarkeria ezaren bitartez ari ziren, eta mezu guztia indarkeria ezazan. Osa, ezin du eta sortu antimilitarismoa, ezin da ezan. Ez da bizipena, da interpretazio politiko bat. Ez dakit garri gilditzen da nire, eta nire ustez, eta inkluso, osea, igual, gaiztoago, bueno, ez dute, vanguardia ditu izan dana, askotan, atzetik junda, movimendu sozialen atzetik, askotan. Erabakiak hartu behar zirenean otanen kontrako kanpainan, berandu. Eta sortzen dira, elkarte batzuk, beste batzuk jazeudenean, beste esker mota bat, beste jende mota bat. Ekologismoan gauza bera. Autobiaren kontrakoa gauza bera. Nahiz eta gero, beste batzuk propaganda dana leporatuetari, ezkera bertzalari, eta bar. Baina lehenengo manifestaziotan, ez egon parte hartzen ari ezkera bertzale aparatoa, estrukturatua dagoena. Esan nahi, ezkera bertzaleko jende asko, da, zegoen. Desde luego, insumisioan, ezin da esan ezkera bertzalea horre egon ziren. Ez Imanoli nago ez. Imanoli... Nik ez dut hori esan, nik ez dut hori insumizumo movimendua esan dut. Nik esan duberra da, Euskal Herrian, izan badu, Espainiar Estatuan, arrakasta izan zuen leku bakarren izan zen Euskal Herrian. Eta, ez da nik, zerbait duentzia egon da hor, ez dagoena ez Katalunian, ez Madriden, ez Andaluzian. Egon daitezke beste faktore asko. Bai, baina... Meritoak repartitzeko momentu hau aski ridikula da, Bai, zer eta gauza horiek bizi izan ditugunak bere luzetasunean eta bere uhain modu hortan, ez dakit esplikatzen izan ez, uhainan, zer den xuxen etak konzebitua, zer den herri moimenduak sortua, zer den... Badaga oza bat, norbaitek aipatu du, ezkerra bertzalea. Bueno, problema da, guk aipatzen dugun garaia, etzen ezkerra bertzalerik oraindik, zen eta dena, bazen nahasmaz bat, frente historio horrekin, eta ezkerra bertzalea sortu da frankismoaren landa. Eta baina lehenago zena ere oso pizkorra zen, biziz betea. Eta ez gira guai ari behar, bueno, merezimendu medailak bila duten. Ez. Ni
mugimenduetako errelatoak maiganean jartzea oraindik ere gure historia osatzen ari garelako, ez da gure eskura dugun tresna bat, memoria ere kentzen digute. Orduan, uste dute eztabaida hauek modu eraikitzaile batetik nahi dudala bizi. Igual ere da nire belaunaldiaren eskaera, ez? Nik ez dauzkat bizipena kontatzeko, nik jarrera bat ere da oraindik ere. Ni nire bizipena igual berak jaiena eta aipatu duzun pertsonaren kontura da. Eta nire zalantza da ere, esaten denean, eta ez mugimendu bat zen, ere Leitzaraneko kasua nik ez dut ezagutzen, baina kasu. Han ere zen helburua ere ez igual egitura oso bat egotea, ez? Osa, herriaren eta herritarren parte hartzea esan zen beste modu batzuetan egiten. Zalantza da. Osa, gero nik medaiak baino nahiago dut, ikaspenak atera, ba, hobetzeko. Osa, orduan galdera da, ez geratzeagatik oztopo horretan. Osa, ba, momentu batzuetan ere horrela pentsatuta, edo ahultasunez, baina hori izan da egon den eragiteko gaitasuna, ez? Ezker abertzaletik momentu horretan, forma horietatik. Osa, ez gara gehiagora iritsi askotan ere, ez? Ez? Hau da, altxamendu herritar bat da, orduan, ez gara iristen gehiagora. Osa, kontrasan guzti horiekin egiten dira. Ez dakite beste jarrera. Ez da, mendikan ez nik zartu agira. Habe, ni nahi ez dakit nik horretzea zen. Ez. Matizatu not. Eta sortu zen Euskal Herria eta ez da moran. Ba, hemen baldintza batzuk zaudelako herria gerra galdua gero, herri bat zeholako zapaldua sentitze zena. Eta ba, etorkizunak ez zulako ikusten, eta behaien ordezkariak izan ziana, baitare abertzaliak eta zianak etzula ezertxora iten herrian alde. Herriak etzula lan asko eta zapalduta sentitzen zan. Gazte jendia gizartea nahi du aldatu, eta gizarte hori zitzaio gustatzen, eta gizarte hori aldatzeko ba, borroka bat ez izun. Ze borroka mota ez izun? Ba, munduan modan zaudenak, porque lo dela moda, modan zaudenak, diktadurak eta frankismoa eta diktaduran kontra borroka armatua erabiltze zen diktadoria pikutara bialtzeko eta ia aber gizartea konpontzeko. Eta zintarlema literatura ba, olako simplia eta olako komplikatua. Eta kokatu bere momentu historikoan, PNB-ek ez zuen ezerrein diktaduran, Gaztia zela berrian ezen, ze ematen zen Elizako komunio hartzea, ba ez, ematen zen munduan zehar, zaude, gerras de liberazion, gerras antikoloniales, el lira, los argelinos eta dana, ditadura errean, borroka armatua emete zen. Eta borroka armatua batzu planteatuaz, borroka armatua gerra bat sortuko zela, eta etzaia zanpatuko zela, baina gure kasuan herri txiki bat, zan, konfrontazio bat, borroka armatuan bitartez, ipiniko gendula, ez da guapaetan kontra, eta behartuko gendula Euskal Herriko minimoa negoziatzen. Hori zan, eta helburua. Gero martxan, aurrea juntzean, horre mobilizatu zuen jendiak. Jendia zion, lo. Aita bat, amabi hor ditezun lana. Bai, orduan dirua bagendu. Zeni amasei ertekoa tailerria arotza ikastea. Andria zehon egoeran, euskera zehon egoeran. Egon goitxunan, dere nioak. Baina zean dere nio klaseak ematen zituna. Zeon herria zanpa inda. Eta gutxienez aitortu behar dio, eta di, eta sortu, eta arrek azizan batzutan asmatu eta bestetan asmatu gabe, azizan gauza berria rebendikatzen, jendia moitzen, eta hori, eta izortu behar zeio. Ja, ura moitzen danian, baz, xakelak eta xapuak eta danak azartze zian. Baina, eta espalimazan azaldu, ikusi zazue zuek PNV
gobernua eta este Madrileko gobernua Euskal Herria oinbeste diktaduran urtetan nola bukatuko gendu. Eta igabe sortuko zala este movimiento ekologista behar bada bestein influentziakin, baina Zamoran etzan sortu. Sortu zan, munduan. Eta beste gauza asko moitzen dan tokian, gauza sortzen dian. Eta gauza pila bat etzien sortuko, eta espaldin ozen sortu. Ni euskalduna naiz. Ni eta komilitantia izan naiz. Baina ez daukat defenditu biharrikan eraitan enpresa bezala esango balitzake. Eta badan gainetik handa zehona ginean, eta hango emakumeak emaz guapaz, que la puñeta. Nik ez dakit inungo interesikan gezurrika kontatzeko eta aipatzeko etzana, baina dana bai. Eta herria piztuarazi du eta ikusi zunien gaina poderiak oso peligrosoa dana represio handia etorri zen. Batzutan erni eta sufrimento handia, baina eta baino sufrimento gehiago estatua behar zen. Eta gu biloko zen ondo esaltzen dira. Baina, las fotos planas son malas. Orduan, zergaitikan ez dan kontatzen baita ere, bestaletikan zer represio eta ze bidera eta eman zigun gure borrokat. Baina, bueno, jaiozan dauka histori bat, asko aportatu du eta borroka guztian bezala sufrimentoa sortzen du eta min kolateralak alde batetekan eta besteak, baina kolaterala onak ebadade. Eta kolateral onak ekarri ditu, porque herri oso interesantia da gau. Gauza pila batekin, eta sufritu den danakin, eta guri eman diunakin ere, aurreagoaz, gea herri solidarioa, eta ez da eta bakareka. Importantia beti da herria, baina etak iburuz hitz egiten nahi gean bitartian, tresna hori eta galdera da, eta galdatu leke, balioa edu zerbaiterako? Ba, desastre. Ba, bueno, igual aitortziak hasi duen desastre, ba, ondo torriko zako, ba, beste erabatea aiteko gauzak, porque beti ikasten da, baina, eta niretzako oso garrantzitsua izan da Euskal Herrien historia. Eta eskerrak ematen dizkiotetari, gauza pila bat, eta espaldimazan izan, ez gendun eukiko. Ez gendun evoluzionatuko. Kuadraos, tarifa plana. Eta herri bat kon tarifa plana, malizimo. Gizago ziz, gubien bizian, erran nahi bat. Eta gu, zuzitutako jendia, gea, oza, ez egiten dugu, eta hori, gauzak sortuko zian, oixo behendik, etak indula, baina etak jorratu dula terrenua frutu asko emateko. Eta beste batzuk, ba, enbeneratzeko. Eski, Abe, galdera. Edo behar da, ordua? Zuzendari asko edo kudeatzaile asko gero ikusten ditugu 50aren hamarkadan eta hori frogatu ahal izan dugu relatos de vidaren bitartez zeuden edo etaren sorreran zuzenean parte hartzen inguruan lanean eta disidentzian ere eta sorturiko bosgarren batzaran hartutako erabakiaren ondoren sorturiko dinamikaren disidentziaren bat zaude.
Hortan nikoa esan ez, errealitatea oso dialektikoa dela. Baina, bosgarren batzarrak, bere aitzindariak topatzen ditu guzti, zuk aipatu dituzun borrokaldi guzti horietan, eta beste batzu. Bosgarren batzararen... Nola? Gai hauek? Ik aipatu duk, grebaldi batzuk aipatu dituk, esan ez, orduan borroka bat zegoen, eta ez zen existitzen, eta beraz, ezin liteke egotzi borrokaldiaiek etaren eragina, logiko, denboran, bi errealitate edo bi gertakari desberdinak delako. Ni esaten nahi naukena da, horri borrokaldi horietan, langile borroka aldi horietan parte hartu zuten zenbait pertsona konkretuak, ze hori biografia horiek egina daude edo egiten ari gara, gero izango dira, justu irauntza politiko-ideologiko horren parte hartzaile zuzenak edo baita ere gerora disidenteak izango direnak. Baina errealitate dialektiko horretan, lehen komentatzen dut bezala, bosgarren batzarrak sortzen du mugimendu bat. Eta mugimendu horren eraginez gizartea aldatu egiten da. Orduan, hori ere aintzat hartu behar da, balorazio historiko bat egiteko bosgarrenaren emaitzetaz. Zain dut, ezin daitekela berrogeita zortzira edo berrogeita marraldiko borrokaldia arrazoi bezala aipatu, esan ez, orduan ez zen existitzen bosgarrena eta gertatzen ziren. Baina haiek gero izango dira borrokaldi horietan parte hartu zutenak, gero izango dira justu mugimendu hortan parte hartuko dutenak. Eta hori, debate historiografiko bada, ik nire espresioagatik ondorioztatzen dut, ez dakikela, eta nik nire espresioagatik eta nire baieztapenagatik esaten diat hori horrela dela. Baina hortik aparte, gero aipatu dut, beti atzetik ibili dela nahi ezkerra batzalea, edo dena delako. Eta jarri dut, adibide historiko batzuk, eta bat, autobiaren aipatu dut, ni handien garrana, eta autobiaren gaia ondo ezagutzen dut. Eta Tolosan batzuk ezagutzen ditut oso ondo gainek. Jonan Fernandez, uste, ondo ezagutzen duela, garai hartan. HB-ko zinegotzi zen garai hartan. Mesede batzuk egin genok. Zer, barkatu, ez da, baina bukatu dut dira. Bai, berandu. Erabakiak, ez da dena perfektua. Ez da, eta ez da izan inoiz dena perfektua. Baina erabaki hartzen denean, benetako negoziaziorako baldintzak nork sortzen ditu. Jonan Fernandezek nola eta norekin negoziatzen du eta zergatik. Atzetik mugimendu itzel bat duelako eta mugimendu horrek sigla batzuk ditu eta aita eta ama batzuk ditu. Beste sektore batzuk, erabaki hartzen denean, eta sektore horrek erabaki bat hartzen denean, gai izan dela, eta ez kasualitate ez. Aukera hori, gero, mugimendu hori, aukera politiko batean bihurtzen. Orduan, balorazio bat egiterakoan, historiko bat, historiografiko bat, elementu guztiak hartu behar dira. Ik aipatu ditukenak, eta ez dira bizipena bakarrik, datuak dira. Ik aipatu ditukenak, baina hemenera aipatu dira nik ere. Balorazio historiko bat egiterakoan. Eta ezin da lehenengo hitza esan, hori ez da egia. Ez, dana da eztabaidagarri. Baina ezin da esan, hau egia da eta hau gezurra. Eta hori da, min egin dira. Lehenengo bide hasierako hitz horiek. Eta historialaria ezela, ez dira zertan. Ezer.